Bertako bideoa ikusgai, Zaldibarren egon ginen, Carlos Pradera eta bere trikitixak. Aurrera! Bueno, Carlos, ametxe gaudela Zaldibarren, eta ni etorri nahi zona zure trikitixak ikustera. Niri kontatu diate kristolako eskulanak egiten dituzula. Zure lana trikitixa munduan orduan zer da zehazkiz? Nire lana da talli, osea, baina, bueno, gero ja dana pixkat, apurke, ba. Eta nolatan hasten da Carlos hau egiten ba? Ba, nio ganozten az gaztetan, Ibarren egin eman lan grabadore, eskopeta grabatzen. Beti zozer egiten, beti geldik esekule ezin egon. Da gaixo bat zahartu batan, da, zer egin gupaniko, trikitixe eta dantzi beti guztu batan, idantzan da, beti kantuen da, beti bilinaz. Ba, orduen esan, koño, Dios, ala, lobatxo egin bitzapa bat. Orduen lobia inotzan txikitsua. Eta zure lo bat dauka izena, Maren. Maren. Hemen jartzen dauta. Hoxe ineban lehenengo bat, sisko egin jeuen bat, da bat dana kaji eta dana barrexein, da ba. Ikasi non ikasi duzu hau egiten, ze eskopeta bat egitea do trikitixa bat egitea, ez da izango berdina, ez? Desmontau behitu bat, ikusi beste bat, hola txiko, ez da. Zenba denbora behar da horrelako artelan bat egiteko? Hau asko ez, hau hilebete terdi inguruen emetu neban iniban. Honen aiotena, hori 8 hilebete. Eta zenbat trikitixa egin dituzu ja? Legaz 11 aie. Eta zenbat urtetan edo noiz hasi zinen honetan? 7-8 urte. Eta trikitixak enkargura ere egiten dituzu? Oin arte ez. Osa, ni Agus Barandieran bezala hona nator trikitixa baten bila eta ez diazu egingo trikitixa bat? Ondo. Eta horren beste artelan hemen edukita, erakutziko diazu zelako lanak dituzun hemen, ez? Bai, hori egin horren gero netako erosin eban egurrezko bat. Bai. Internet mailan da gero ba. Tunea hori Bueno, ze politia, ez da? Ordu Ordu batzuk sartuko zen ituen, ez? Hori egiteko? Inoz gozeko irurri bemoste. Hori ba. Handri egun komuna eta zein jozu hemen da. Gozeko irurek. Bueno. Jesus Maria. Eta zuretzako bereziena do zein da ba? Bereziena da la reina de la corona. Ia, ba? Bueno. Eta ze gaitxi ba? Ba, neudan hain jedauelako eta neuri ama hain jeduketelako hemen. Hori da nire ama... Hau da zure ama? Berro eta ama zeixen eiberren, untzagako plazan leleko premisu eta eban trikitixen, da erretratotik. Tamen Carlos Pradera, jarrika. Bai, Andere esate ez da beti, bate ma firma biko zu bat, eta horretiko zu firmi. Eta zuretzako hau bereziena bada, utziko diazu kale jirau bukatzen hau jo edo utziko diazu? Bai, posi gai. Auspori ematen?